Esan ohi dute errorik nekazari batzuek antzinako egunetan. Hizketan zekitela txakur, katu, azeri, otso, ardi eta ipuinetan ateratzen diren abere, nahiz hegaztiak. Baina gutxi dira hain erroak. Laster igarriko diote andartzotean dagoela fruta eta honi oratu behar zaiola. Adartxoa baztertua. Azkenerantz daude ipuin hitz neurtuko edo bertsodunak ez dira nireak. Eta bai nire osabak zerbait ezagunari hartuak. Aditu diot ondo dakien bati, ipuin hauek izango direla guztiz onak ahaztaratzeko nekazarien etxeetatik ipuin oker eta zatarrak. Nola sagar ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean, baztertu eta saldu ezinda gelditzen diren sagar min eta motelak. Nork txori gerezi txatarrari begiratzen diote dauzkanean esku batera gerezi anpollak? Ez dela ahazteko kontua euskararen edertasuna abere, ganadu eta hegaztien izenetan. Ez dira naski izen huts nolahiko eta nahiaz beste gabe haztatuak ertalduranik gehien gisakoak. Isildu daitezen euskarari gaizki begiratzen diotenak, eta erdaratuko ditut. Azeria, raposo, aire pestífero o maligno. Sugea, culebra, sin fuego o el frío. Zein ederki esan zen frigidus latet unguis in herba. Muskerra, lagarto, el esquivo de musu okerra. Eta otsoa, oitxoa, lobo, el de los altos o montañas. Hartza, oso, el de mucha o gran garra. Kata motza, tigre basto, gato serio o respetable. Zakurra, perro grande, de fuerte ladrido. Txakurra, perro menor, ladrador.